uda betean izan zen, ostegun arratsalde batez. Egun hartan, umezainak Armentiako etxeko hesia igaro zuen, infernuko ateak zabaltzen dituenak nola, masailak gorrituta eta gogoz bestera. Oizuenez, ostegun arratsaldeetako bere lau orduak libre azkarregi agortu zitzaizkiola sentitzen zuen. Melani zuen izena neskak, eta 9 hilabete zaramatzan Gasteizen. Gaztelera ikasten eta bizitzan eman beharko zuen urrungo pausoa zein izango zen, erabaki nahian. Bizikleta atzealdean lotu, sandalietako lokatza nola edo ala gainetik kendu, eta tentuz sartu zen etxean. Ez zuen soinurik aditu, eta diskrezioz begiratu zuen sukaldean, egongelan, etxeko Andrearen estudio atzekoan. Burua egun hartan ezagututako mutil batengan zuen, salburutik bizikleta ibilalditxo bat proposatu ziona. Ez zegoen, gaizki baina, ez zuen oiukatu, ez zuen bere nagusiaren izena oskatu. Kontu zibilizen, bikiak lo egongo zirelakoan. Sakon, sakonean ezinekotzat jotzen zuena. Arratsaldeko ordu horietan, baina zergatik ez elikatu esperantza altzuen bitartean. Eta lo benetan arineko aurrak zirelako, berak ordurako ondo zekienez. Baina miraria gertatu izan balitz, eta umeak lo baleude, akaso dutxa bat hartzeko parada izango zuen lanariekin aurretik. Ura, igurikapen goxoa, ura. Lokatza zuen orkatiletan eta short urdinetan. Mutil ezagutu berriarekin belarretan etzan zenean etzen lurraren ezetasunaz konturatu. Arratsaldeon, ongi etorri, eskerrik asko etorri zareten guztioi. Amek ez dute Katixa Agirren novela aurkeztera gatoz, irakurle horre bakat izan ez dakit, baina eskerrik asko. Hain ederki irakurri duen pasartea novelaren hasiera da, eta ez dut spoiler handi handirik egingo, esaten baldin badut, justu neska horrek, Melanik, kirola egitetik etorri berritan, bera oper dagoen etxean deskubritzen duena dala, bertako etxeko Andreak, ama gazteak, hil dituela bere bi ume txikiak, bi ume bizkiak. Eta halako zirrara bat hartzen du ikusle horrek, Melani horrek, baina baita ere irakurleak. Nolatan aukeratzen du idazle batek halako gai zirrara garri bat? Katixa. Bueno, arratsaldeon, mila esker, gonbidapenagatik, irakurketagatik, sarreragatik. Nola aukeratzen duen, ba, gauza horiek misterio bat dira, ez da, apatean bururatzen zaizu. Amatasunari buruz hitz egin nahi nuen, eta shock batekin hasi nahi nuen. Mutur batera eraman nahi nuen kontua, eta mutur hori da infantizidioa, ez da. Justo ama batek egiten ez duen gauza bat. Ze ama batek bizitza ematen du, ez du kentzen. Eta da ere, historia honetan badago ama bat bizitza kentzen duena. Orduan, mutur horretatik hasi nahi nuen kontaketa. Gero, ez da ingordina, bertan kontatzen dena, gero terreno ezagunago batera jotzen du, baina hasteko xok hori eta hasteko mutur hori, ez da, estremista hori, eta gero gerokoak. Zure novelaren ezaugarri bada, hainbat gertaera kontatzen dituzula, thriller puntu bat badu, novela judizial bat esan dezagun, epaiketan ze frog aterako dien, fiskalak eta abokatu defentsakoak ze nola jokatuko duten, epaimaiak zer erabakiko ote duen, eta bar, ez da. Baina, thriller edo novela judizial horrekin kartekatuta, badago informazio pila bat, dokumentazioa, gogoetak, hain zuzen be, amatasunaz, eta, bueno, normalen aipatzen ez diren gai batzuk, epidurala bai edo ez, aipatzen ez direnak esan edut, nobeletan, ez dela eguneroko bizitzan asko aipatzen direnak, edo zesarea bat nolakoa da, edo, bueno, erditzearen fisiologia, aurduntzearena, eta
hasieratik zeneukan garbi ingo zenuela hori ba, gogo eta informazioa tartekatu ba, fikziozko zeraekin, pasarteekin, edo ba, bueno, material asko zeneukalako ba, hori iruditu zitzaizun ba, egokiena edo... Egia da, ba, neukala olako bilaketa bat eginda, aurretik interesa banuelako gaian, bat ez ere, ba, nire gure amatasunagatik eta gai hori nire bizitzen sartu zenean, ba, beste modu batean konsideratzen hasi nintzelako, ez? Ez bakarrik emozionala, alde emozionaletik hori ere bai, baina baita interesatu zitzaidan alde intelektualetik, ez da? Ze ikusi nuen hau zela esperientzia bat oso, bueno, momentu hartan ere bizitza oso zentrala, oso intentsoa, erabat aldatzen zaituena, eta ala ere, etzeukala literaturan importantzia horren isla edo etzela ikusten. Ez, historikoki ez da ikusi, izan da, ba, gizateriaren beste erdi horrek egin duen gauza bat, eta beraz, bazterrean egon dena, ilunpetan egon dena. Eta literaturaren historian, orokorrean, esan dut, historikoki begiratuta ez da egon, ez da? Eta orduan, zer egon den, ba, begiratu nahi izan dut, nire interes propioagatik, ez novelagatik. Baina, ja, ja interes hori eraikita zegoenean, ja dokumentazio lan hori eginda zegoenean, orduan sartu zen fikzioaren posibilitatea, historio baten posibilitatea eta horrekin batera ba, hausnarketa, jorraketa, esan duan bezala intelektual hori ere sartzeko aukera. Nolabait bat egin zuten fikzioak eta gaiaren gainean nik neukan lanketa hori. Ez, eta erronka izan da, bueno, zelan sartu novela batean eta ez izan aspergarria. Eta ez eman leziorik, ez, txaparik ez sartu. Zelan hori modu natural batean egin. Hori izan da nobelaren erronketako bat, eta espero du, bueno, gauzak txukuen egin izan, ez dakit. Zure nobelaren ezaguerdietako bat esan daiteke dela, bueno, amatasun modu oso diferenteak agertzen direla, eta zure begira da, edo narratzailearena ez dela epaitzekoa, edo esateko abundu dago, baizki dago, amatasun arroio bada, amatasun azoragarria da, baizik eta gehiago, ba, matiz asko erakustekoa, diversidadea erakustekoa, hori, bueno, zerra, berez hau egindako autu bat, edo nola ikusten duzu kontu hori? Bai, berez nik uste dut hori ala dela. Alegia, gauzak ez direla ez beltz, ez txuri, eta askotan diskursoak oso muturrekoak direla, eta gauzak esaten direla modu dogmatikoan, eta horrela da, eta hau da. Amatasunaren gainean bereziki ez, edo gauza zoragarria da, eta zure umeengatik sakrifikatu behar zara zer gerta ere, edo, bueno, ba, batasunak zure bizitzarekin akabatzen du, eta desastre bada, eta, bueno, ematen du ez dagoela tartean ezer, eta, bueno, hortik pasa den edo nork nik uste dut, bueno, nik behintzat, ala bizi izan dut beste modu batean, ez da, askoz modu ambivalenteago batean, zeinetan gauza bat pentsatzen duzun edo sentitzen duzun momentu batean, eta handikoz minutura kontrakoa, ez? Eta orduan hor zaude eskizofrenia horretan edo, bueno, komplexutasun horretan. Eta beraz, kontu askoz komplejoagoa eta interesgarriagoa ere bada, hain zuzen ere, horregatik ez da. Novela esango nuke, aurkeztu zala, ondo gogoratzen bali manez, orain dela hilabete eta erdi inguru. Eta, bueno, orduan oraindik ba, gutxi ginen ezagutzen genuena, ba, editoreak zu eta zure lagunen batzuk, lagundu dizutenak idazketan zera, eta bar, baina geroztik, ba, bueno, aukera egon da, hainbat irakurlek irakurreko zuten da, kazetari batzuk, kritiko batzuk, nolako ez da feedbacka ari zara jasotzen, nolako izaten ari da harrera? Bueno, ni oso pozik nago orain arteko erantzunekin eta iritsi zaizkidan komentarioekin. Egia da, orain hemen nengoela sinatzen, pare bat egun eman ditu entor sinatzen, eta badau jende hartzen duena liburua, irakurtzen du sinopsia, irakurtzen du ama batek bere ume bizkiak hiltzen dituela eta egiten du, eta utzi egiten du, ez? Hori ja gertatu zait, ikusi dut, behin baino gehiagotan. Eta egia da, gai horrek, bueno, batzera ere egin dezakela. Nik uste dut jendeak badakiela edo gehienek badakitela, bueno, hortik urruna gora edo begiratzen, eta barneratu egiten direla historioan, eta askok, bueno, eskertu didate, gaia jorratzea, adibidez, ez da asko jorratu den gaia, beraz, hori eskertzekoa da. Gizon asko ere esan didate, hori bazen eren ere kezketako bat, ez? Gizonek edo ama ez direnek ze pentsatuko zuten, agien etzela beraientzat. Eta ala ikusi dut, bai, irakurri dutela, eta askok estimatu didatela,
agian ez identifikatu, baina bueno, ezagutarazi diot mundu berri bat eta hori estimatu didat eta holako ba erantzun positiboak benetan posgarriak izan direnak niretzako. Bueno, zuetako batzuk behar bada irakurriko zentuken novela, edo jakin bina piztuko zizuen, norbaitek galderaren batekin nahi baldin badu, ba, nola hau ekitaldia ez da oso luzea, ba, bueno, tartea irekiko dugu, jendearen parte hartzeko. Jo, nahi du zerbait esan, galdetu, iritzia eman. Izenburua. Bai, izenburua berez, novela idazten hasi nintzenean eta beka eman zidatenean idazteko, amek ez dute idazten da, berez aipu bada, liburuan bertan ere aipatzen dena, amek ez dute idazten idatzita daude. Bai? Alegia, amek ez dute idatzi amatasunaren inguruan, beti amatasunaren inguruko diskurtsoak kanpotik etorri dira, inposatuak izan dira, ez? Beste norbaitek esan du zelan izan ama, zelakoa izan behar duen ama batek. Eta, bueno, liburuko protagonista nola idazlea den, ez da ama infantizida hori beste bada, hori ez dugu esan agian, baina protagonista narratzaia beste bada, idazlea dena eta ama infantizida horrekin obsesionatu egin dena, idatzi egin nahi duena bere historioa, ba, iruditzen zitzaren, bueno, ba, titulu egokia zela, ez da, amek ez dute idazten. Izan ere, berak badauka gatazka hori edo borroka hori zelan idatzi ume txiki bat duzunean, zaindu behar duzunean, ez da? Ez dago astirik, ez dago gogorik, ez dago energiarik, oso zaila da idazten. Baina gero uste dut liburuan ez dela bakarri jorratzen ama idazleen gatazka edo problemak edo arago ere badoala eta beraz idazten aditz hori kentzea erabaki nuen. Horako elipsi bat egin, zabalik utzi, izenburua eta norberak pentsatu bezala, amek ez dute zer, ez? Hor, irekita geratzen da, izenburu interaktibo bat, aukeratu ezazu zure abentura, eta hola, Xabierri komentatu nionean, izenburu berria jarri nahi nuela, amek ez dute, santzian, serio? Hori izan zen lehenengo erantzuna, WhatsAppez, serio hori zara? Eta, bai, bai, serio. Eta horrengo egunean esan zian, 24 ordu utzi zituen, eta handik 24 ordutara esan zidan pentsatu dut, eta arrazoi daukazu, asko zobeagoa da, amek ez dute idazten baino. Orokarragoa da, gehiago kubritzen du, eta, bueno, bai, esan nahi gehiago orako edo sarbidea ematen du. Zure liburua, esan duzu batzuekola irakurtzen hasi sinopsia eta ikaratu egiten direla, eta badu puntu dramatiko bat esan dezagun, baina gero umorea presente dago ez dakit lerro guztietan, baina bai horri gehienetan, ez da? Kontrapisu bat da, edo... Infantizidioari buruz arituko bazara, bere ume biskiak bainera batean itotzen duen ama bati buruz ari bazara, zelan ez duzu sartuko umorea, horrez? Ez da umorea, bai esan ez. Probentan, esaten dut, baina justo pasarte horretan, horietan ez da humorearekin joratzen, baina ez da horretaz bakarrik hitz egiten liburuan, beste gauza asko ere badaude, eta gauza gehienak bizitza honetan gehienak ez guztia, baina gehienak uste dut humorez hartu daitezkela, ez? Eta bizitzan kabitzen da dena, eta egun batean kabitzen da dena, eta funeraletan ere jendeak barre egiten du, ez da? Orduan, bueno, nik uste dut hori dela, bueno, nire estiloaren parte dela esango nuke, ezinbestekoa eta ni beti kasu honetan gehiago, behar esan duan bezala, ez, infantizioa iguruz ari bazara, morboan ez erortzeko modua da, sentimentalismoetan ez erortzeko modua da, eta uste behar beharrezkoa dela, literaturan zein bizitzan. Bai. Beste galderaren bat badago, edo asko ez da falta bukatzeko horregatik abisatzen dizuet, laburra izan behar dut, eta liburuan, aipatu duzu, bueno, liburuan ez barkatu, harrerari dagokio, ez du kezka batzen duela, ama ez direnek, bai, ama ez diren emakumeek eta batez ere edo gizonezkoek, ea, bueno, hau ez doakit niri edo hau ez da niretzat edo esango ote zuten, baina, bueno, ba, posgarrik edo hainbat etorri zaizkizula, ba, esan ez, ba, asko interesatu zaiela eta gustatu zaiela. Gizonezkoen rola liburu honetan, bueno, badaude gizonezkoak ere, ez asko, baina bi protagonistak, hau da, ama hiltzailea esan dezkun eta ama idazlea, bakoitza ezkonduta dago gizon batekin eta gizon horiek ere, bigarren mailan egonda ere, ba, badute bere protagonismoa. Ez dakit,
Zai, esan daiteke, Oskarra ematen dan bezala aktore nagusiei, aktore sekundarioek ere badute bere Oskarra, eta hemen kariño, esan gure kariño bereziz landuta daudela pertsonaia horiek, iguala iruditu zen niri. Bai, egia da ez direla protagonista, baina hor daude ez da. Protagonistaren kasuan, berak ja nahikoa lan dauka umearekin eta liburu bat idatzi nahiarekin eta borroka horrekin, liburu hori aurrera ateratzeko borrokarekin eta bere bikotekidea geratzen da beti bazterrean bezala, ez? Hor dago, etxean dago, ba, noizean ben hitz egiten dute, umeari buruz, gaur kakea egin du, gaur ez du kakarik egin, holako elkarrezketak. Baina beste harago ez doa, ez? Eta, bueno, ba hori ere iludikatu nahi izan du. Zer gertatu daiteken bikote baten barruan, ba, ume bat artean dagoenean, ez bakarrik umea bezik eta sorkuntza nahia hori, ez da. Bi gauza, bi eragozpen hor, bikote hori, ba, bikote horren herrian jartzen dela. Eta amaitzailearen senarraren kasuan, bueno, ba, beraren misterioaren parte da, ez? Ama horrek bere bikiak hiltzen ditu, eta senarra, nolabait, emaztearen alde egiten du. Eta ordaintzen dio abokatua, eta nahi du bera egoera horretatik atera, eta kontra egin beharrean, ez? Azkenean bera ere biktima da, bere seme alabak akabatu dituen emakume horren biktima, ba, ez kontrako papera hartzen du, ez? Eta, bueno, ba, paper edo rol ambiguo, eta raro, eta misteriotsu hori ere jorratu nahi izan du. Liburuan dagoen beste gai bada, amatasunak zer nolako ondorioak dituen, sortzaile izan nahi duen batentzat, ba, kentzen diolako denbora, kentzen diolako harreta, kentzen diolako ba, bere gauzetan zentratuta egoteko gogoa. Hori bereziki artisten gaia da, edo esan daiteke amatasuna bizi duen edo noren egoera dela, nahiz eta ez izan artista, edo nola ikusten duzu. Noski, kentzen dizu denbora guztia, ume jaio berri batek kentzen dizu denbora guztia, zure energia guztia ara doa, guztiz emana zaude, baina batzuek ondo eramaten dute, hori ere egia da, ez? Nik zinegon handiagoa somatu dut, ba bestelako bizitza bat edo bestelako identitate fuerte bat zuten hoiengan, adibidez sortzaileengan, ez? Ze, beraien bizitzaren, edo nire bizitzaren parte, hitz egin dezala lehenengo pertsonan, nire bizitzaren parte importante bat hori zen, sorkuntza literarioa, beste bizitzaren parte intelektualago bat edo artistikoago bat, eta hori guztiz ba, deusestatuta geratzen da, behintzat lehenengo hilabete horietan, ez? Beraz, niretzako bai izan zela gogorra, baina denetariko esperientziak ikusi ditut eta entzun ditut, eta batzuentzat ez da, askorentzat bai, ez da batzuentzat, ez. Esan egiten dena dela, temporala dela, ez da? Bai, baina momentuan ez zara konturatzen. Iruditzen zaizu ja mundu amaitu dela da. Bueno, nik behintzat ala bizi izan nuen. Egia da gero denbora oso azkar pasatzen dela eta bai. Bueno, baten batek beste zerbait esan nahi du, galdetu, a la una, a las dos. Bueno, hay que ir Beste irakurketa bat zen duten beste. Kenduta, moketaz estalitako eskailerak hartu eta goiko pisura jo zuen. Han, azken eskailera maila, vibrazio txar bat sentitu zuen. Gerora gertatutakoagatik ez balitz, momentuan bertan ahaztuko zukeen ziurrenik. Iespulkada gizat deskribatuko luke berak. Bere burua, bizikleta gainean eta San Prudentzio hiribidean behera ikusi zuen. Libre, atzera sekula berriro begiratu gabe. Etzen lehenengo aldia, antzeko bulkadarik sentitzen zuela etxe hartan bizi zenetik. Baina oraingoan ere, ez zuen men egin. Nola egingo zuen men. Horren ordez, pasilloan gora jarraitu zuen. Bihotza taup-taup.
bere nagusien logelara heldu zen. Atea zabalik zegoen. Arnasari eutsi zion. Lepoa luzatu eta bi farde lantzeko ikusi zituen gurasoen ohean. Nordikoaren pean erdi ezkutatuta. Burua bakarrik ikusgai. Bikiak ziren. Biak ere begiak itxita. Alboan, besaulki batean, Alice Espanetama ikusi zuen, kamisoi utxean eta titi bat agerian, ezkerrekoa. Umezainak, Orleanseko 22 urteko oper ordurarte alai eta pinpirinak, ez zuen ezer esan, edo ez du gogoan. Gertatu, gerturatu egin zen, hori bai, dardarka. Eta bost pauso horiek eman bitartean, ustu egin zitzaion burua. Ez zion amari begiratu, ezin izan zion begiratu. Utsik sentitu zen, ezabatuta, lurrinduta joan da, bere bizitza laburrean estreinako aldiz. Apenas ukitu zituen fardeltxoak, segundu erdi bat aski izan zen. Bikiak ez ziren mugitzen, baina ez zeuden lo. Espainiak more eta azala hotz, biluzik biak ere, izara oraindik guztita.